Eta gaurkoan antzerki musikal baten inguruan hitz eginen dugu, gaur bertan izanen da Barainainen eta bertako protagonistekin egoteko aukera izanen dugu. Gorka, Bixu eta Xabi, arratsaldean eta ongi etorriak Xaloa telebistara. Bueno, konta eguzue pixka bat hemendik hasita Xabi, zein den zure pertsonaia, obra honen barruan eta zein den zure papera? Nire pertsonaia da gaiztoarena, egiten dut fabrika baten jabearen papera, eta hori, ume esplotatuak eramaten ditut, eta hori. Oso, nolakoa izan da antzerki honetan parte hartzaren esperientzia? Lehenengo aldia da, holako zerbait egiten duzula? Nirentzako lehen aldia, zeren ez dut inoiz egin antzerkia, ez musikala gutxiago, eta oso ona nirentzat, dantza, abestea, eta antzerkia batzea oso esperientzia berria eta positiboa. Eta nola moldatu zara? Zeren, karo, musikala izaterakoan pentsatzen dute abestuko duzuela, Bai, bueno, ez da gehien egiten duguna, baina bai abesti batzuk abestu behar ditugula. Eta, nirentzako ez da gauzarik zaiena, baina bai nola ez nagoen ohituta bestera, pero bere zailtasuna dauka. Oso, Xabi, eta zure kasuan uxu ze paperra antzesten duzu horrenetan? Antzesten paperik horrela konkretuki, baina abesti bat rapeatzen dut. Eta gero denok kolektiboki egiten ditugun gauzak parte hartzen dut horietan. Eta nolakoa izan da zuretzako esperientzia hau? Polita. Bai, ongi pasa duzue? Eta ongi pasatzen ari naiz, eta ongi pasatzen dut. Denbora aska daramazue entzaiatzen, obra hau? Bueno, berez bai, baina daramagu kurtso osoa hasi ginenetik gaia erabakitzen eta hori guztia, baina entzaiatzen azkar egin dugu. Eta zer ikasi duzue obra honetan? Ze balore transmititu dizkizue obra honek zuei? Asko ikasi duzue, ez dakit, igual elkartu zarete gehiago, ez da modu ezberdinean, ez da klasean egotea bezala, gauza guztiz ezberdina da. Ez bakarrik antzerkiarekin, kurtso osoa daramagu eszenikoko ikasleok elkarrekin gauzak egiten eta denek aportatzen digute zerbait. Abesten adibidez hasieratik daramagu koroan eta horrelako esperientziak azkenean beti aportatzen dute. Oso ongi. Eta zu Gorka ze paper egin behar duzu obra honetan? Nire papera da obraren hasieran, idatzi dena da Doroziren aitarena, dela protagonista. Eta hori, da bizka bat azirako sarrera ematen duena eta hori, baina ez da oso paper handia, baina da hasieraren klabea ez dateagatik. Eta zuretzako zein nolako esperientzia izan da? Lehenengo aldia alako zerbait egiten duzula edo? Nire herrian daramat 6 urtez antzerki talde batean, baina aurtengoa guztiz desberdina izan da, zeren normalean ohituta nengoen egitera antzerkia gidoi batekin, ekartzen dizutena, zu daukazu paper hau, ikasi hau, gero hasten gara montatzen, abestiena minimoa zen, ez dakit bitan edo abestu dugun, eta bukaeretan eta horrela, eta koreografiak simpleak ziren, zeren ez ginen inolako profesionalak dantzan eta esperientziarik gabekoak gehienok. Eta orduan, aldatzera honetara da guztiz ezberdina, zeren gidoia gaia eta dena aukeratu genuen kurtso hasieran, eta taldeetan banatu ginen, bakoitza gai bat hartu zuen, joan ginen eratzen pertsonai bakoitza, zer egiten zuen, gero jatorri zen Jon, zeren hasi ginen beste irakasle batekin eta kurtso erdian bukatu genuen, aldatu genuen. Eta Jonekin hasi ginen eta izan zen beste aldaketa bat, eta orduan ez dakit oso berezia, antzerki konbentzionalarekin konparatuta oso esperientzia berezia bai. Oso ongi Rukote, esango diegu beste zuen klasekoei etortzeko? Oso ongi, mila esker. Eskerrik asko.
Eta oraingoan beste ikasle batzuekin egoteko aukera izanen dugu, Naiari, Ainhoa eta June, arratsaldeon eta ongi etorriak. Arratsaldeon. Bueno, zer, urduri zoeteia gaurkoagatik edo... Bai, pixkat bai. Bai, pixka bat, bai. Tentsioa. Konta iguzue pixkat, kontatu diazue lehenago bakoitzak bere papera duela hor obran, zuek zer egin duzue? Bueno, obra a ber, honetan? berez denok egiten dugu zerba, baina hainbeste gehanez, 30 pertsona gehanez, bakarrikan 6 protagonista da horrela daude, besteak laguntzen dugu pixkat estena montatzen, ze oso eszenifikatuta dago eta kantatzen eta besten dugu, kantatzen eta dantzatzen dugu, guztiak pixkat parte hartzen dugu, hori. Oso, eta zer moduzka izan da esperientza, zuentzako ere lehenengo aldia olako zerbait egiten bai, zentena? niretzat bai. Bai. Oso ondo, gustora. Oso ondo. Eta zure kasuan Ainhoa ere, Naiari bezala zabiltza horre estenan laguntzen? Bai, egiten dugu, da taldeko lan bat, orduan, denon parte hartzen dugu, hori alde neurrian, eta saiatzen gara, guztiak ateratzen momentu guztietan eta horrela. Eta ez denolako esperientzia izan da, zuretzako? Niretzat berria eta oso polita izan da niretzat, zeren hori, klasekoekin eta jende berriarekin egoteko aukera izan dut, eta oso ondo pasatu dut. Zer gertatzen, lagundu zaretela jende gehiagorekin, edo ikaslez aparte ere izan duzue beste jende gehiagorekin egoteko aukera? Ez, baina gauza da, ni adibidez naiz berria ikastetxe horretan, eta orduan jende gehiena da berria eta ezagutu gara urte honetan. Osangi. Eta June, zuk ere, zure ikaslei bezala ere, hortxe, aritu zara ere lan horretan, edo ze tokatu zaizu egita horretan? Ere bai berdina laguntzea estenarekin, eta ere bai egiten dugu batzuk doblajeak protagonistenak, eta hori laguntzen dugu egiten. Eta nola izan da doblaje lan hori egitearena? Zeren, karo, hori egiteko ikasi behar da pixka bat, ez? Ahotsa fintzen eta... Baina egiten dugu nola hitz egin gabe. Osea, da, flashback bezala, bere nola joten diren emigratzen beste toki batera, kontatzen dugu pasatu zitzaiena. Eta orduan egiten dugu doblajea. Osangi, lehengoan ez diet galdetu gaur izanen da, baina nun egin behar duzu eta zer dutan da? Barainaingo auditorian, Zortziterditan, eta nahi ez dutenak etorri uneatzen zaudete. Osangi, eta ze urduri zaudete pixka bat, zeren karo hor lerturatuko da jende desente eta ez da leku txikia, ez? Horrek pixka bat bertigoa ematen du edo... Bai, pixka bat bai. Zakit, jendeak inposatzen dut eta ordoritzasun gehiago dago, tentsio gehiago, orduan bai. Orokorrean jende gehienarentzat izan behar da lehenengo aldia, ez? Olako zerbait egiten duzuela. Baina zuen ikasketak ere nahiko lotuta daude honekin, ez? Nahiko, bai. Osangi, beraz, izanen da pixka eta hasiera, ez? Hori. Hemendik Hollywoodera edo zertzen. Hori migratzen da. Osangi, mila esker Xala Telebistan izatagatik eta ea dena ongi ateratzen dira. Mila esker. Eskerrik asko. Eta oraingoan irakasle eta zuzendariarekin egoteko aukera izanen dugu, Nerea eta Jon arratsaldeon eta ongi etorriak. Arratsaldeon. Nola bururatu zitzaizuen Alia obra hau egitea? Nondik etorri zen ideia? Bueno, guretzako gu ondoren atera ginen. Ideia beraiena izan duzen, ikasleena izan duzen, arte eszenikoko irakasgai batean antzerki bat prestatu behar zuen, eta ni egia esan otsaien etorri nintzen institutora eta honekin topatu nintzen, ez? Eta nire kasuan berdina, azkenian, ez? Ni zuzendaria, baina bilok egon geha gero dago Aritz, Aritz Estibez ere irakaslea eta egon dela lanean, zuzendari modune. Bai, haiek gehiago parte musikalean, ni antzerki gintzan edo koreografian, egon naiz murgilduta gehiago, baina nereak izan duen bezala. Ni etorri nintzen eta otsailean eta obra inazekaten haiek gidoia nolabait, estrukturatua eta horri eman behar zitzaion puestan estena delakoa. Zeren inguruka da obra hau, ze lantzen da? Histori gogorra da, bai. Bai, gogorra da, bai. Ozeko aztian inguruan da, ideia hortik datorrez, baina da bertsio gogorrago bat, ez? Gerratean
edo egoera ezberdinetan dauden pertsonaiak die, beste lurralde berriago baten, hobeago baten bila dizte, eta bueno, histori hori kontatzen du, ez? Nola gauden lekun ez gaude ongi, eta bueno, kasu batzutan gerratea edo maltratoak daudelako, edo bueno, horren inguruan. Bai, gaur egun gertatzen dena, ez? Sirian gertatzen nahi dena Siriako jendeakin, eta zerikusia daka azkenean hortan. Ni ez dakit haiek hortan pentsatu zuten edo ez, baina bai pentsatu zuten, eta hortan murgilduta dago historioa, ez nolabait. Orduan gogorra da, eta 16, 17, 18 urteko jendea hortan interesatu agotea eta, badagola, ez da, porque askotan esaten da gazteria edo gaztea zaudenean, bakarrik pentsatzen dezula ez dakitze juergan, ligoteo, ez dakitze bat. Ba ez. Ez da horrela, ez? Ez dela horrela. Haiek sentimendua dazkatela, preokupatzen zaiela ze munduan dauden, eta hori niretzat oso interesgarria da. Antzeste mundu honetan nola moldatu zarete ikasle guztiekin? Ezagutu ditugun hauekin. Ondo, niretzako egia esan da, berria izan da, zer ni, urtea daramat hontan, baina lanean beti bili naiz talde amatarrekin edo zuzentzen, zuzen bidean esan nahi dute. Eta, karo, kasu hietan nien saioak egite ditut, baina 3 ordukoak, 4 ordukoak ez dakat denbora murriztuta nolabait, ez? Eta, hemen zian 55 minutuko entsaioa, orduan ni sartzen nintzen, jartzen ginenean lanean, txirrina horiek, gaina txirrina hori, madre mia, deialdi bat egiten dut, instituzioei mesedez aldatu hori, abesti bat, o jo que se, originaltasuna, porque trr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 
dugu, prozesu guztian, edo kreatibo netzako, behintzat kreatibo guztietan krisi bat dago, ez? Eta egon zen krisi momentu bat, haiek ere esan ziguten, atxeratuta goaz, ez dakitz, eta, bueno, eta netzako izan zen ere baliogarria, ni asko ikasi dut hortan. Netzako izan da esperientzia oso baliagarria, gaina haien energia asko gustatzen zait. Zen dakate hor oraindik inozentzia hori dakate eta heldua dian aldi batean, baina bestean ere dakate oraindikan, ez? Berritasun hori edo, ez? Helduekin konparatuta esan nahi dut. Helduak gara mas kuadrikulados. Eta netzako oso esperientzia polita, ez? Osongi, zer ikusiko dute Barainainera gerturatzen direnek, gaur bertan arratsaldean, hor holtza gainean, zer prestatu duzue? Bueno, da antzerki musikal bat, dago denetik, dago dantza, ahotsa, asko abesten du ere, eta antzerkia. Eta nik uste dela pena merezi duen historio bat, eta badauke bere mezu ere bai, ez du esango bukaeran gertatzen delako, baina badauke bere mezue eta beraien konklusioak atera ditu, ez, gai oneri buruz, eta bueno, interesgarria da. Nola landu duzue antzeztearen mundu hori, ahotsarena, bazen dituzten aurretik fitxatuak, edo nola joan zarete hori den egiten? Fitxatuak ikasleak ikusteko, bueno, denak abesten duen momentun baten, denak dantzatzen due, dantzariak direnak eta ez direnak dantzatzen due, denak iten due pixko bat denetik. Oso obra korala da hortan, ez? Eta, karo, 29 pertsona eszenatuko baten izatea, hori lujo bat da, eta ez dela ikusten, ez, normalian, porque, karo, pentsatzen, 29 pertsona profesional mailan adibidez, da inviable total, soldata pagatu bakitzen. Gure produzioetan behintzat, ez? Hemen ibiltzen ditugun produzioetan. Ez, baina esan nahi eta ikustia 29 eta nire intentzioa zen, sortzea nolabait lan korala, ez? Nahiz eta protagonista batzuk egon, baina azkenean denak haiek esan duten bezala, ez? Denak egitute denetarik abesten dute, koreografia egiten dute, eta denak dire importantiak. Ez da protagonista importantia eta bestea, bueno, ez danak dire importantiak, eta han sortzen dena. Eta netzako prozesu honetan, haiekin egotea eta ez dakit nolabait, haiek ere haien artean, esan duten bezala, ez ziren ezagutzen, ez dakit sortzea, taldea eta ez dakit, iruditzen zait, polita, ez? Oso polita hortan, ez? Aparte resultadua eta aparte, ez?
Oso ongi, bueno, ez dugu gehiago deskubrituko, nahi duena joan da ia gaur bertan, ez? Barenengo auditoriumera zordutan esan duzu. 8:30. Ze ordu dago hain, markatu? Orain, bueno, badakigu trampa txikiak egiten direla telebistan, beraz. Ez Marko garaian saiatzea. Saiatzea, porque hasi behar dugu laizter karrogatik da kontua, Oso ongi, badago lekua, ez? Zaren di joateko. Uste du, baina korri, mesedez. Korrika ibili, ja, sarrera asko Esaten sartuta den bezala, daude. me las quitan de las manos, oza, que korrika. Oso ongi nire eta Ion, mila esker xalan izatagatik eta gonbidatuta zabete nahi duzuenean. Vale, eskerrik asko. Eta zuei ere eskerrik asko eskainitako arretagatik asteburona pasa eta astelehen arte. Lacturale. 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 Ekoizpen integratuko lehenengo esnea, kategoria gorena. Zaporearengatik maila internazionalean saritua. Benetako esnea, elez idazten da. Lacturale. Orain Lacturale laktosa gabe ere. Baldorba sagardotegia Aizoainen Iruregaina poligonoan. Sagardotegiko menua eskaintzen dugu. Bazkariak asteartetik igandera eta afareak hortziral eta larunbatetan ematen ditugu. Oletan dauzkagun sagarrondo propiotatik ekoitzitako sagardoa daukagu. Eta gainera sidra besan etortzeko aukera ematen dizugu asteburutan. Labriteko aldapatik. Zato Baldorba sagardotegira. Uharten Zubiarte kalea 13an, Zubiarte Euskaltegia, 2000 urtetik euskalduntze lanetan, 15 urteko lanaren bermea, Nafarroko euskaltegi publiko bakarra, maila guztiak 0tik egaraino, klaseak goizetan eguerditan arratsaletan. Bilatu tartetxo bat euskeran trebatzeko, informa zaite 948 36 10 bat telefonoan. 2016-2017 ikasturtea. Matrikula epea zabalik maiatzaren 23tik aintzinera. Mailak A1, A2, B1, B2, C1 eta EGA titulua. Akreditazio frogak ekainaren 7an idatzizkoa. Ekainaren 8an ahozkoa.